Hori da egin da duzuna, kanpoko. Azpariko garaian, zintxesa bat bazen, bere gaztelu handian, tristegi bizi zen. Aretan gara, ez zuen botatzen, haren familikoak kezkatuta zeuden. Egun batean aitak dei bat egin zuen, mundu osoan zehar laguntza eskatzen. Barrin araztea zuenari lortzen, dirukio batekin sarituko zuen. Ez horren urruti dagoen lurralde batean, erregina eta bere alaba bizi ziren. Errege eta erregina urteetan ez zuten bere alabatxo maitea garrantiten. Beti triste ikusten zuten, eta horregatik oso arduratuta zeuden. Ai, alabatxo, ez duzu inoiz barrerik egiten. Zer duzu? Ez dakita eta beti aztertuta eta triste nago. Zergatik ez da saiatzen alai egoten? Nola egoten da alai? Nola egoten zen alai? Alai egoten, zaila da esplikatzea. Oraintxe bertan lortuko dutzu alaita, begira nolako opari polita dudan zuretzat. Beste pantzin bat, pantzin baino gehiago oparitu dizkida. Zer nahi duzu? Zer ez eta erantzuko duzu. Ama, era guztietako posterioa dauzkat, ez dut posterioa behar. Zer behar duzu pozik egoteko? Ez dakit. Tabarren izan, zergaitik ez zuten bainatzen barre egiten? Nola egiten da barre? Ez da zaila. Espainian alboetara luzatu. Ahoak apur bat ireki. Eta barrutik ateratzen den zonua, saiatuko naiz. Espainiak alboetara luzatu. Ahoa apur bat ireki. Eta zonua egin. Ja, ja, ja. Horrela ez, eska. Barrutik atera behar zaitu. Alai eta pozik egon behar doara. Begira nahi, baina nola. Honek ezin du horrela jarraitu. Zerbait egitean dugu guk, honek bat egiteko. Baina ze. Badaki, mezulari, etor zaitez hona. Entzun, mundu osoan zehar mezu bat zabalduko duzu. Zuk esan eta nik bere. Zein da mezua? Nire alaba barrean azten duen jaun andereari urrezko 1000 txampon emango dizkio. Zoaz oraintxe bertan. Mezularia erregeak agindutako moduan mundu osoan zehar ibili zen. Pentsa dezakezuen bezala, jende asko hurbildu zen gaztelura urrezko txamponak lortzeko asmoarekin.
esan? Gaitzengo Afrikako hechizero famatua gara. Eta edabe magikoa prestatuko dugu. Edabe magikoa da? Edabea edan eta gero, gure alaba sendatuko da. Baina hori prestatzen hasi aurretik eta erritualak bezala, bi dantza egin behar ditugu dena hori atera dadin. Asi yo vendema, Asi yo vendema, vendema malati, asi yo vendema, vendema vendema, asi yo vendema, vendema malati, asi yo vendema, vendema malati, asi yo vendema, awi jindati, asi yo vendema, oye oye, kita, eta hasteko ekaitzaren dantza.
duen zati gorbuka. Zaldiaren ezurra. Zaldiaren ezurra. Eta bukatzeko argiaren ilea. Argiaren ilea. Lauraren dena ondo nahastu eta hemen dugu edabe magikoa. Ba, nik ez hala jogota duzu, barre egin nahi duzu. Bai, edabe magiko nahi txerratuko zaitu. Zerbait diferentea sentitzen duzu? Ez, behar bada, gehiago behar duzu. Barre egiteko badaukazu? Ez, aita. Tira, zerbait diferentea sentitzen hasi zara? Bai, aita. Oso! Sekulako tripako mina sentitzen hasi gara. Ai! Tripako minak osoro bioko eta waka eta zuen laguntzoak. Alde hemendik! Soldaduak! Zar gaitezela!
buruari. Bat, bi, bat, bi, bat, bi. Logure handia etortzen ari zaizu. Bat, bi, bat, bi, bat, bi. Zure beti egizu asko dute. Aizu, si uso de txolakerik hauekin zerbait egituko duzula? Egon isili, edo bestela zu ere hipnotizatuko zaitu. Jarraitu berriro nire rojoa. Bat, bi, bat, bi, bat, bi. Begiak itxi egiten zaizkizu. Bat, bi, bat, bi. Erabat lo zaude. Orain, hasteko eta gorputza ongi sentitzeko, arna sakonatu eta botako du. Orain, gorputzeko lotzak kentzeko, ahate baten moduan ibilko zen. Orain, bukatzeko eta gorputza ongi sentitzeko, txoriek bezala egan egingo du. Jarraitu berriro nire rojoa. Bat, bi, bat, bi, bat, bi. Pixkanaka esnatzen joango zara. Bat, bi, bat, bi, bat, bi. Esnatzen zarenean, gogoz sentituko zara eta barre egiteko gogoa edukiko. Bat, bi, bat, bi, bat, bi. Esnatzen. Zerbait diferentea sentitzen duzu? Bai, aita. Ederki. Arriba, zara pozik sentitzen. Nola egongo nahi? Barekin alde batetik bestera nojoaz egika egon banan. Zu beste zerbait egiteko gogoa. Bai, hori ere bai. Banekien azkenean barre egiteko gogoa hartuko duela. Botaka egiteko gogoa. Plastiko bat mesedez. Botaka egiteko gogoa. Doktorea eta laguntzaileak. Impostore garatak zarete. Alde hemen. Soldatuak. Laupa bostak orde jota, gitar zarronekin, dantzatzeko doinua ez dugu besterik. Bilaguneko kuadrilla, izerri batetan. Bezulari, pasa dadila aurrekoa. Erretxik gorena, zure aurrean Merlinagoa eta bere laguntzailea.
ulertzen, baina Berlinek ere euskara zerbait badaki, ez oso ondo baina ulertzen zaio. Berlin jauna, zer egingo duzu nire alaba sentatzeko? Good morning, Mr. Enrique. Ni marxisia naiz, eta These Boys and Girls nire laguntzaile. Guk solution kontu alabas ponen. Alabak beti, ja, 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 laughing and happy. Zer egingo duzu eba? Hauz magikoa. Guidi. Atou? Abat? Afro? Akat? Atxer. Ziur zaude hautsorik magikoak direla. Ikusi the magic wand. Entzun the magic words. Eye of toad. Eye of toad, Ear of bat. ear of bat, Leg of frog. leg of frog, Tail of cat. tail of cat, Drop them in. drop them in, Shake it up. shake it up, No chance to chaff. no chance to chaff, You will laugh. you will laugh. Eserigia eta etxe begiak. Eta eseri eta lasaitu. Zerbait diferentea sentitzen duzu? Ez aita. Let's try again. Eta orain? Alabak special helping behar. Look! She's Maresca! Atziz! Atziz! Zer gertatzen da, Berlin jauna? It's very strange. Let's probatu magic spell. Gu kantatu abracadabra! I make two circles, then one more. Touch my nose and then the floor. Here's the first spell we will try. Abracadabra, you will fly. Just two circles in the air. One down here and one up there. Just your soul and then your shoe. Abracadabra, you turn blue. I think I know what's going wrong. So chant with me, sing along. 1, 2, 3, 4 circles in the air. Abracadabra, you've got no hair.
together, here we go. A big circle head to toe. Touch your chin, then your nose. Abracadabra, your head grows. Let's try one more time and see if a spell will work for me. Touch your elbow, then your knee. Abracadabra, your Christmas tree. The spell Estrellas are now yes. I can make magic spells. Make a circle and a half. Abracadabra, you will laugh. Hau tristura. Zer duzu, printzesa? Ez duzu barre egiteko gogoa? Negar gurea baino besterik ez daukat, aita. Zer gertatzen da, Berlin jauna? I'm sorry, Majestate. Badirudi nire magia doesn't work hemen. Hau desan. Berri bat on bat, zuek ez aspertzeko arratsalde honetan, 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 honetan. Bezulari bal dago besterik? Majestate, orain, Kirolandia herrialdekoak datoz. Aurrera! Guk Kirolandiatik gatoz, eta bi ikuskizun prestatu ditugu printzesak parre egin dezan. Lehenengo, saskibaloi partidu batean gertatzen denari buruz. Bestea, tenis partidu bat, beraz. Ikusi nola aldatu den kirola azkeneko urtetan. 1980 urtean saskibaloiko partidu batean utxarte eskatu ondoren. Jarraitzen dugu horrela, baloia pasatzen diogu Antonori eta zu Saskira. Bat, bi, hiru! Eta partida irabazi zuten, eta begira gaur egun gertatzen dena saskibaloiko utxarte batean.
Qu'est-ce que nous savons faire si le bal c'est ici? Garren jokaldia egin behar dugu. No entiendo lo que él fala. Jenny con prepa. Baina superarrosa da. Euskal Telera egin marko duzue. Zuek pintxopote bai baina. Nikin femetxu gualo. Mia rozumi. ¡Ay, la botella! Don't worry. I'm the solution for you. I'm the best traductor of the world. Honek lagunduko digu, froga bat jarriko diogu. Ana, nola erraten da ingelesez? Katua uretara erori zen eta izan. Hori da muy easy. De cascada, pun in the water, glu glu glu, and no more miau miau. Ederki gatxionekin eta beste kuadri honekin. Don't worry, dela zen kapo letzen plaza mayor. Bagoaz! We also. Langabezian geldituko naiz. Langabezia, zer da hori? Ikusi duzuenez lehenago gauzak asko errazagoak ziren, eta orain teniseko partidu ikaragarria.
Arratsalde honetan, zerbait aurkeztekotan, jende honen aurrean, hemendik ateratzeko kanta berri bat on bat, zuek ez aspertzeko arratsalde honetan, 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 honetan. Mezulari, ba al dago besterik? Bai, errege horetsuetan haudagarria. Zea, erreka ondoko baseritarra eta bere 3 laguntzaile. Falta zitzaiguna, eta zuk zein txorakeria egin barrezu nire araba sentatzeko. Ez ona, nik ez dute zer egingo. Orduan zertara etorri zara, alde beti. Zure alabaren arazoa nire seme-alabe konpondoa dutela uste du. Zure seme-alabe? Ezer gaitezen eta utzu eragin. Nahi alduzu gurekin jolastu? Zer da jolastea? Az gaitezen takitxo. Urteak 12 hilabete ditu, urtarrila, otsaila, martxoa, apirila, maiatza, ekaina, uztaila, abuztua, iraila, urria, azaroa, abendua, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, 10, 11, 12. Aita, ez dakit nola izan, baina ere barruan zerbait arraroa sentitzen hasi naiz. Ederki, jarrai dezagun jolasten. Zutitu eta nire hitzak eta keinoak errepikatu mesede. Iketxetxo badaukat horrela eta horrela. Iketxetxo badaukat horrela
Area jotzen dut, horrela eta horrela. Leioak irekitzen, horrela eta horrela. Eta tximinietik kea gora doa. Iketxetxo badaukat, horrela eta horrela. Atea jotzen dut, horrela eta horrela. Leioak irekitzen, horrela eta horrela. Eta tximinietik kea gora doa. Iketxetxo badaukat, horrela eta horrela. Leioak irekitzen, dindon. Leioak jotzen dut. Eta nire txetxoa ez dut tximineari. Ez da posible, barrezka ari da. Aita, ezakit nola izan, baina hemen beharruan zerbait berriak egitzela zinai. Pozik zaude. Hori da, pozik. Zurara behar duena, beste batzuekin jolazta da, besterik ez. Beste jolaz bat egingo dugu. Oraingoa ere divertigarria izango da, eta denok zutik egon marko gara. Eskuak aurrera! Eskuak atzera! Trikitixa, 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 xa, xa. Trikitixa, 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 xa, xa. Eskuak aurrera! Eskuak atzera! Burua gora! Trikitixa, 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 xa, xa. Trikitixa, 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 xa, xa. Eskuak aurrera! Eskuak atzera! Burua gora! Purdia gamora! Trikitixa, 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 xa, xa. Trikitixa, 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 xa, xa. Eskuak aurrera! Eskuak atzera! Burua gora! Purdia gamora! Hankako gertu! Trikitixa, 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 xa, xa. Trikitixa, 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 xa, xa. Eskuak aurrera! Eskuak atzera! Burua gora! Purdia gamora! Hankako gertu! Begi bat itxi! Trikitixa, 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 xa, xa. Trikitixa, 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 xa, xa. Eskuak aurrera! Eskuak atzera! Burua gora! Purdia gamora! Hankako gertu! Begi bat itxi! Mingaina kanpora! Eskuak aurrera! Eskuak atzera! Burua gora! Purdia gamora! Hankako gertu! Begi bat itxi! Mingaina kanpora! Eskuak aurrera! Eskuak atzera! Burua gora! Purdia gamora!
ziren etorri, artea zuena, etzen ezer berri, umeekin jolastu, egiteko irri. Gaurko istorioa horrela amaitu zen, barregin arazi lortu egin zuten, handik aurrera denak pozik egon ziren, printzesaren barrea egunero entzuten. Printzesa eta baserritarraren seme alabak lagun handiak egin ziren. Eta horrela, tranpatatuko gabe, mundu osoan dute ezaguna ez zen baserritarrak, urrezko 1000 txampona jaso ziren.